Aur liburu mintegia sortu zen, ziur ez dakit, baina orain dela 30 urte edo. Aur literatura oso gutxi ezagutzen zen, hortan hasi ginen bi mintegiekin, gero bat bakarrik gelditu zen, bi helburukin. Alde batetik irakurtzea liburuak, euskeraz publikatzen zen dana irakurtzea, eta bigarrena prestakuntza, aldetik prestakuntza, gure prestakuntza, eta irakasleen prestakuntza, gurasoen prestakuntza, liburu arduradunen prestakuntza. Horrekin sailkapen bat egiten dugu, ezta? Gure helburua izan zen be hori publikatzea, baina argitaratzea laguntzeko bai eskolak, liburutegiak, familiak eta abar. Guk argitaratzen dugun gida 3 ataletan dago sailkatuta. Alde batetik, zerrenda orokor bat, gero liburu gomendagarriak, eta gero liburu oso gomendagarriak. Oso gomendagarri hoien barruan ateratzen dugu iruzkin literario bat. Gero, zei irizpide erabiltzen ditugun? Alde batetik, saiatzen gara aztertzen hizkuntza, importantzia ematen dutze bai erritmoai, erritmo egoki bat eukitzia, testuak be nolabaiteko koherentzia bat mantentzia, liburuan ziar, eta importantzia asko dauko bai amaierak, amaiera koherentia izatea. Gero bestalde batetik pertsonajiak aztertzen ditugu, pertsonajiak ondo garatuta egotia, ondo jorratuta egotia, ondo deskribatuta. Gero beste irizpide bat erabiltzen duguna, haur eta gaztien albumekin da ilustrazioena. Koloreak zelan dauden erabilitza, daukan fondoa eta beste hainbat alderdi. Gida hau, ni eskolako ordezkari naizen lekutik asko erabiltzen dugu eskoletan liburutegiko materiala eta osatu nahi dugunean. Hala ere, bai gurasoak oparitarako edo konsultaren bat egin nahi dutenean, edo eskola mailan desde luego asko badakigu mintegien bitartez esan digutelako asko konsultatzen den gida badala. Baita ere, unibertsitateek argitaratzen dituzten materialetatik konsultatuenetakoa dela, orduan interesa badauka. Batez ere oso gomendagarria diren liburu horiek, iruzkinakin joaten direlako, eta apurtxo bat adina eta aipatzeaz gain, zertaz doiesen eta zergaiti diren hain gomendagarriak azaltzen delako.